Beste lan modu baten berri emango dizuegu segidan. Baserritar misto profesionalaren figura zer den kontatuko digu, horretantxe diharduen gazte batek. Zatoz mesedez, Joseba Andueza. Zer moz, Joseba? Ondo. Ondo algara? Bai. Bueno, brinkolako jende gehiago ere ikusi dut. Bai, nik ikusi ditut, bai. Bai. Matxin handiarena eta. Bueno, Joseba, zu Legazpiko brinkola auzoan dagoen Agirrezabal baserriko semea zara. Hori da. Antxe jaioa eta ondoan egin zen duten bizitokia. Hori da, bai. Kalerako eta tentaziorik ez. Sekula ez. Aldala baserrin, bai. Aurredo gazte zinelarik, ze martxa zen zuen baserrian? Bueno, gure baserrin beti ganadue beti onda, Gipuzkoako baserri txiki askotan bezala, 3-4 eta beste 30 bat ardi, baina beti guraso hori enpresako lanakin bateratuta. Enpresako jardunaldia eta baserrikoa. 2019an jarri zenituen zeuke behiak, eta gaur egun lan hori beste lan batekin uztartzen duzu, enpresa batean egiten duzunarekin. Nola sortu zen aukera hori? Bueno, hori, 2019an tokatu zaidan baserriko ardura edo hartzea, edo errelegoa, eta nahi ardik etzitan gustatzen, eta esan, bueno, behi egin hasi bardet. Eta holaxe hasi nintzen, eta gero iez, aterazan baserritar misto profesional horren figura, eta interesgarria iruditu zitzaidan, bileratara eta jo nintzen, eta, esan, proba egin berdet. Nola izan zenuen horren berri? Komunikabideetan, sare sozialetan ikusi nun, eta bileratara jun, eta... Hau niretzat izan litekek, pentsatu zen hori da, proba egin berdiat hau. Eta ari zara, probatzen? Bai. Bueno, eta praktikan nola eramaten duzu hori? Bueno, enpresakin adostu nun, eta egiten dut 8 orduko jardunaldik, baina egun erditan juten ez. Egiten dut aste bat lana, eta bestea baserrin. Aste betean enpresarekin uztartu egin behar duzu? Hori da. Behiek jateari ez diote uzten, azpiak ateratzen segitu erra dago. Segun ze errelebo dauketen, goizago jaikitzen naiz, edo bezperan iluntzan egiten dut, eta, ondio zorionez ere etxeko asko laguntzen diate, eta ondo uztartzen dut. Gero bai dauket flexibilidade bat, uda garaien eta hemen euskien neurri neoten da, eta udako lanetako, igual 2 aste jaiten badetut, gero errekuperatzen dut, eta ondo moldatzen ez. Berez zuretzat askoz ere erosoagoa izango da, eta eraman erresagoa etxeen bakarrik ari zareneko aste hori? Hori da, bai. Antolatzen dut, lan pisutxuenak, lan astunenak, aste horretak antolatzen ditut, aste hortan egiten saiatzen naiz. Bizitza asko aldatu aldizu lan modu honek? Bai, bizitza, bai. Azkenen zu antolatzen zea zure lanetarako, denbora gehiago daukezu, eta beste modu batea begiratzen duzu bizitza. Beste askatasun batekin, eta... Hau, bitxia da, Aimarrek ere askatasuna aipatu du. Beti, lan lotua, baina askatasuna aipatzen duzu, Bai, azkenen naturan aske sentitzen zea, eta, horregatik askatasun hori. 14 buru dituzue, esnetarako, aragitarako? Aragitarako bila dauzket, bai, Angus arrazakoak, Neik bizitarako saltzen ditut animaliak, hau da, genetika lantzen dut, eta aragitarako behiak dien arren, nik bizitarako saltzen dut dana. Beno, hemen halako tentaziorik izan lezakeenik norbait balitz, azken mezu bat eskatuko dizut haientzat. Nik ere probatuko nuke edo bakarren bat izan liteke, hemen hori burutan darabilena. Nik dudari gabe animatu probatzera. Azkenen iruditzen zait, misto profesional figura honek zubilan oso nahiten dola, gero erabakitzen badezu, erabat 100% baserritik bizitzea. Iruditzen zait oso lan hona egiten dezakela figura honek.
Nik animatuko nuke dudagabe. Beno, izan dadila ibilbide arrakastatsua eta Mi esker. izan zoriontsu. Mi esker. Urren arte. Bai, agur.